Joan den urtean Skyrunneko zirkuitoa egin nuen, baina aurten helburuak aldatu ditut. Lasterketa luze gehiago egingo ditut, eta nire helburu nagusia datorren urtera begira UTMB-ko lasterketara sailkatzea izango da, eta horretarako irailean egingo dudan lasterketa prestatzen ari naiz. Eta zein izango da lasterketa helburu handiena egingo duzuna? Iraileko hori, UTMB-ra sailkatzeko lasterketa hori izango da lasteren helburu nagusia, baina bidean ere Ziagamaizkorre egingo dut eta GDH maila handiko lasterketa dira, eta horiek ere ondo prestatzea gustatuko litzaidake. Aurten ere Fronterekin jarraituko dut lanean, produktu berriak atera dituzte, elektrogumi eta karboen gumi, eta probatu ditut, eta egia esan oso ondo doakizkit, eta orain hemendik aurrera lasterketan probatuko ditut, eta nik uste ondo bilduko naizera horiekin. Lasterketetan longeskaiak erabiltzen ditut, oso polivalenteak dira, bai lokatzetarako eta bai arkaitzetarako ere oso ondo uzten dute, eta oso arina dira eta oso eroso niretzako korrika egiteko. Eta distantzi luzetarako? Distantzi luzeetan zalantzak izate ditut ibilbidean arabera eta guraldian arabera. Adibidez, pasaden urtean GDH-en Agility Peak 5 erabili nituen, distantzia luzetako diseinatu daudelako, baina ibilbide aldetikan adibidez lokatz asko zegoen, eta nik uste hobeto egingo nuela longeskaiak erabili manitu harinagoa zelako eta terrenoa oso biguna zelako. Beraz, baita ere, guraldian edo ibilbidean faktorea baita ere asko inporta du.